Zerutik, Araba, edonor liluratzeko moduko inguru eta istorioz beteta ageri da. Lur magikoa da hau. Naturaren xarmak harengana erakartzen gaitu. Bere lurralde zabaleko herri txiki bezain ederrak 7 kuadrilatan edatzen dira. 7 talde, Araba bat. Hemen, zerutik egiten du salto urak. Hortzimugak amaiezina dirudi begiratzerakoan. Eta ilargi paisaietara garamatza gatzaren diztirak. Gure artisten inspirazio iturri diren agertoki paregabeak. Hau ez da bidaia soil bat. Hau, begirada bat da. Zerutik, herri baten sustraietara. Euskal Herria, lurralde magikoa. Itxaslabar eta kostaldeko leku ederrenetatik hasita, barnealdeko aran sakonenetaraino, lur honek antzinako herri bat babesten du. Gurea. Milaka urte dituen hizkuntza bat oinarri duen herria. Nortasun propioa duena. Haizeak garamatza, musikarekin batera, mitoz eta kondairaz betetako paisaietan barrena, egan. Eta garena, izan ginena eta izango garena ikusiko dugu. Hau da gure bidaiaren arima, Euskal Herria egan. Arabako ipar mendebaldetik ekingo diogu ibilbideari. Aiaraldetik. Naturaz gain, historiak eta ondareak bere biziko lekua dute eskualde honetan. Baliteke, Maroñoko urtegia, Euskal Herriko inguru magiko eta ezezagunenetako bat izatea. Bere ispilu harrigarrian, odeien joan etorriak eta Gorobel mendilerroaren profila islatzen dira. Baina Maroñok eskaintzen diguna, ez da edertasuna soilik. Uronek Aiaraldeko 5 herriak hornitzen ditu. Bailarako bizitzarako ezin funtsezkoagoa da beraz. Urertzera, arrantzaleak hurbiltzen dira, Lutxo eta Amuarrain bila. Eguraldi txarrak Gorobel mendilerroko horma harritxuen gainetik egan egitea eragozten dienean, haran honetan babesten dira hegazti migratzaileak ere. Ibarraren bihotzean, erdiaroko harribitxi bat ageri da, Kexaako monumentu multzoa, eta tartean Aiaratarren leinu etxea. 11. mendean, bertan bizi izan ziren Lope eta Diego Sánchez Aiarakoak. Lur hauetako lehen jaun boteretsuak. Leinu handi horren jauregiari, gerora, San Juan Eliza eta Adatxeko Andra Mariaren kapera batu zitzaizkion. Bertakoek, euriaren kapera deitzen zioten, horixe eskatzen baitzuten herritarrek lehorteek itota zeuzkatenean. Barrualdean argiak alabastroaren purutasuna areagotu egiten du. Hau Pedro López Aiarakoa kantzilerraren mausoleo gotikoa da. 14. mendeko politikari, militar eta historialari garrantzitsuenetako bat izan zen. Ondoan ditu haren emazte Leonor Guzmanen gorpuzkiak ere, naiz eta Leonorrek Gasteizko komentu batean lurperatzean nahiago zuen. Leonor, haren jantzi eta harribitxi ederrenak soinean, otoitz liburu bat eusten ageri da. Kantzilerra berriz, jantzi militarra, ezpata eta aldamenean txakur bat duela. Azken hori, fideltasunaren ikur. Kapera honetako beste harribitxi bat, Adatxeko Ama Birjinaren erretaula da. Berez, jatorrizkoaren kopia bada. Ura miresteko, Chicagoko Arte Instituturaino joan beharko genuke egan.
Kexa utzi eta alboko herriragoaz, Murgara. Aiarako jauntxoen sasiadar bat hemen finkatu zen. Pixkanaka botere handia eskuratzen joan zen. Hainbestekoa non Aiarako jaurerria bera ere bereganatu nahi izan zuen. Garai hartan erabiltzen zituzten metodoak nahiko konbentzigarriak zirela ematen du. Diotenez, Murgako jaunak gogoko zuen haren etsaiak putzuratzea. Harri bat lepora sokaz lotu eta ibaiko putzu badera jaurtitzea, alegia. Aiaratarrei jaurerria kentzea lortu ez bazuen ere, Murgako dorretxeak ondo islatzen du leinu horrek mendeetan zehar mantendu zuen maila sozial eta ekonomikoa. Gaur egun, 4 hektareako txakolin mahasti zoragarriek inguratzen dute dorrea, Izoria ibaiak ureztatzen dituen mendiegal ederrotan. Artziniega da gure hurrengo jomuga. Arabako erdiaroko hiribildu politenetako bat eta ondoen kontserbatutako bat. Alde zaharrean sartu eta 1972 urtean gaudela esango baligute, herria eraiki zuten urtean alegia sinetxere egingo genukeia. Iberiar penintsulako meseta eta Bizkaiko portuen arteko bidean geltoki, nekazaritza, abezaintza eta merkatu gune handia izan zen. Artziniegako museo etnografikoak gure arbasoak nola bizi ziren eta nola lan egiten zuten ulertzen laguntzen digu gaur egun. Galtzen joan diren heinean, altxor txiki bilakatu dira garai hartako lan tresna eta erremintak. Hiribilduaren kanpoaldean, mendi eta dorre sendo eta ikusgarria dugu zain, izkinetan zaintza dorretxoak nabarmentzen zaizkiola. Bando gerren lekuko izan zen erdiaroko dorre hau, jauregi bihurtu zuten 15. mendean. Laudioko Kamaraka mendiaren hegalera hurbiltzen ari gara orain. Hementxe dago Ermuko Andre Mariaren santutegia. Inguruko herritarrentzat Santa Lucia ermita izenez ezaguna. Hemeretzigarren mendearen amaieran eta 20. hasieran, milaka arabar eta bereziki bizkaitar etortzen ziren hemengo erromeriatara. Tradizioaz gain, erromeriek jendea ezagutzeko eta gozatzeko aitzakia paregabea eskaintzen zuten. Bikote askok dantza eskean ezagutu zuten elkar. Bizipozura, Jose Arrue margolariaren oialetan geratu zen islatuta ezin hobeki. Euskal Erromerien izaera festazalea, inork ez bezala harrapatzen jakin zuen Bilboko pintore laudiotartua. Hegoalderantza joan da, Aiaraldeko haranetik altxatzen da Gorobel mendigunea. Hementxe dago Txarlazoko gailurra, 923 metro altu den tontorra, goizeko printzek argitzen dutela. Ikuspegi zoragarri hau parean duela, hemen da Antiguako Ama Birjina. 1903 eraikia, hormigoizko monumentu honek Ama Birjinaren irudia erakusten du, masustondo baten gainean altxatuta. Kondaira zahar baten arabera, haren adar artean egin baitzuen topo, berarekin hartzain xume batek. Ama Birjinaren gandik metro gutxira, Goldetxoko atakan abiatzen da Urduñako haitzetik jaisteko arbidea. 17. mendearen amaieran eraikia. Bide honek, antzinako ibilbideak jarraitzen ditu. Euskal Herriko lurrak eta gaztelakoak elkartzen zituztenak. Amildegi ertz honetatik jaisten omen ziren zalgurdiak, 400 metroko desnibelera arteko bideetan zehar. Garai hartan, bidaia orok bizitza arriskuan jartzea zekarren.
Artzainek zerabilten beste bidexka bat, Fraileburuko atakakoa zen, Pico del Fraile ikusgarriaren ondoan aurkitzen dena. Gorobel mendilerroko paisaia xarmagarri eta misteriotsu honetan, mugarri bat ezarri zen. Orain dela mende bat, arroka honetara igo zen estreinakoz Angel Sopeña. Igoera horrekin eman zitzaion hasiera Euskal Herriko kirol eskaladari. Santiago mendiaren ondoan, Gaztela eta Arabaren arteko mugan, beste toki ikusgarri bat dugu zain, Delikako arroila. Honaino iristera ausartzen denak, amildegi ertzean lehertzen den edertasun basatia aurkituko du. Nerbioiko urjauzi zoragarriak zur eta lur utzi gaitu. 222 metroko saltoa ez da txantxetako kontua. Iberiar penintsulako urjauzirik altuena da, eta Europako bigarrena. Behin ura goitik behera erortzen denean, Delika ibaiak Nerbioi izena hartzen du. Urkabustaizko arizti oparoaren gainetik egan, iritsi gara Goiuriko urjauzira. Hemen, Oiardo errekak 100 metro baino gehiagoko altueratik egiten du salto. Nerbioiko jauziaren aizpa txikia da. Bada, ur jauzi hau nola sortu zen kontatzen duen kondaira bat. Diotenez, artzain batek ispilua lapurtu zion behin Lamina bati. Laminak, artzaina aurkitu zuenean, izena zein ote zuen galdetu zion, eta berak urjauzi izena zuela erantzun. Laminak beraz, hori egin zuen berarekin. Ispilua lapurtzeagatik, Goiuriko urjauzi bihurtu. Hori gertatu baino lehen, urjauzi artzaina seko maitemindu zen Lamia hartaz, neska gazte bat zelakoan. Egun batean baina, bere lagunik onenak, Otxoak, Lamio xingoa intziran bainatzen ikusi zuen ustezko neska hura, eta oinen ordez, ahate hankak zituela konturatu zen. Lamina bat izatearen seinale ukaezin horrek, ondoa jota utzi zuen urjauzi. Mila 482 metroko erraldoira hurbilduko gara jarraian. Gorbeia mendira hain zuzen. Bere magalean zabaltzen da Zuiako bailara, Gorbeialdeko kuadrilla. Zaldibar errekaren ur gardenak aurrera egiten du Arizti eta Pagadi oparoen artean. Noizean behin baia ibaiadar hori bildu egiten da igerileku natural freskagarriak sortuz. Zaldibartxoko putzuak. Anbototik Gorbeiako baso zeharka ezinetara leku aldatzen ziren sorginak, udaberri eta udazkenero. Hori diote hemen bizi direnek. Oso gertu dugu zain zinezko opari horietako bat. Oroko Haitzak. Zuiako bailara altueratik menperatzen duen eraketa harritsu ikusgarria. Leku hau herriska baten kokaleku izan zen duela 3000 urte. Burdinaroko kastro bat aurkitu zuen bertan Aita Barandiaranek. Gaur egun Arkaitz hauen gainean Oroko Andre Mariaren santutegia dago. Bere kofradiak 2000 kide ditu. Murgiak, Bailarako hiriburuak bizilagun adina ia. 1882 urtetik dira emakumeak kofradia honen parte. Lorpen aurreratua garai hartarako. Oroko Haitzek Arabako lurren gainean balkoi privilegiatu bat eskaintzen digute. Ilunabarrean hurbilduz gero, gure mendietako ostertz politenetako batez maitemintzeraino liluratu gaitzake. Jarrai diezaiogun baia ibaiari haren ibilbidean zehar.
Bere urak Gorbeiako mendietan sortu eta Gorbeialdea zein Añanako kuadrilak zeharkatzen ditu, iparraldetik hegoaldera Ebro ibaira iritsi arte. Kondaira batek dioenez, 1460 inguruan hemendik igaro zen Zurian Nafarroakoa. Erregina izan aurretik, printze frantses batekin ezkondu nahi zutelako, egin omen zuen ies gortetik. Eta hemen ezkutatu omen zen. Bere neba Carlos Vianako printzea haren bila atera zen orduan. Bilaketa askoren ondoren, hemen bertan aurkitu zuen arreba, eta zera oihukatu omen zuen gazteleraz pozez zoratzen. Encontrada! Arez gero, izen hori hartu zuen eraikinak, La Encontrada dorrea. Añanako eskualdera goaz orain. Hemen hasten da espero gabeko beste Araba bat, orain artekoarekin zerikusirik ez duena. Gesaltza Añana kontseiluan beste planeta batekoa dirudien estenatoki bat aurkituko dugu. Parekorik ez duen fenomeno geologiko baten fruitu. Urgazia azaleraino irten eta iturburu batzuetan jariatzen da. Larrainak gatzur honekin estaltzen dira eta eguzkiak lehortu egiten ditu. 20. mende hasieran gatzak garrantzi handia hartu zuen eta horren adibide Gesaltza Añana. Araban sortu zen lehen hiribildua izan zen 1114. urtean. Ozkailurik ez zegoenean, urrearen parekoa izaten zen gatza elikagaiak kontserbatzeko. Eta lansari gisa ere erabiltzen zen. Hain zuzen ere, horrela sortu zen salarium hitza, Erromatar inperioaren garaian. Gerora, latinetik erromantze hizkuntzetara pasatuko zena soldata adierazteko. Udaletxeko erlojuak markatzen zituen gatzuna banatzeko txandak, 5.000 larrai baino gehiago zituzten familien artean. Bakoitzari iturburuetako ura hartzeko ordubete zegokion. Paradisu berezi honek taupadaka jarraitzen du bere ritmo propioan. Iratxo bat, sorbalda gainean eseri zitzaidan, ta belarrira esan zidan, ez teti aldez bentsatzerik nahi, bihotzetik, bihotzera esan zidan, batera, aspertuko geran lasai, lasai. Sarritan galdetzen dio bere buruari, hemen ez dote da bilen dena azkarregi. Sarritan galdetzen dio bere buruari, hemen ez dote da bilen. Momentu bilakatu eta zuaitzak dantzen ikusi, dauden alfombra ederrenetan erlojuak ezkutatuz zelaietan, batera aspertuko geran lasai, lasai. Sarritan galdetzen dio bere buruari, hemen ez dote da bilen dena azkarregi. Sarritan galdetzen dio bere buruari, hemen ez dote da bilen.
Añanatik mendebaldera, 10 kilometro eskasera, Baronatarren dorretxe bikaina ageri da, zereal itsaso baten gainean. Diotenez, 1109 urtean, Gaztela eta Aragoiren arteko gerran borrokatu alizateko, gizonez jantzi zen emakume borrokalari bat, Maria Perez Villarnainekoa. Alfontso Lehena erregea bera garaitu zuela diokondairak eta azken honek zera esan ziola. Gizon kementsu bezala jokatu duzu, horregatik gizonaren pareko izena hartuko duzu, Barona, eta Aragoiko armak erabiltzen utzi zion. Mariaren ondoren, Rodrigo izeneko 27 belaunaldi bizi izan dira eta oraindik ere bertan diraute. Bai, 27 belaunalditan zehar mantendu dute Rodrigo izena. Hegoalderantzagoaz. Pazientzia handiz zulatu du Ebro ibaiak Sobrongo aitzarte miragarria. Zenbait puntutan 500 metroko desnibela ere gainditzen du arroila honek. Ibaia babesten duten Arizti, Artadi eta Erkameztien gerizpean, ezkutatzen dira orkatz eta basakatuak, ikusteko zailak beti. Biodibertsitatearen paradisu hau, Araba eta Burgos arteko muga naturala da. Ekialderago, gutxik ezagutzen duten altxor bat dago, Arreoko lakua. Laku misteriotsu eta handi hau urte osoan zehar urez beteta mantentzen den bakarra da, berau elikatzen duten akuiferoei esker. Honen ispilua 400 metrokoa izatera ere iristen da alderik luzeenean. Sekretu bat eskutatzen da ura hauetan. 25 metroko sakoneran landare haragi jale bat bizi da, baina lasai, ez dago beldur izateko arrazoirik. Intsektuak eta zapaburuak baino ez ditu jaten. Nola biziko ote ziren Añanako lur hauetan erromatarren garaian? Pentsatzeak irudimen ariketa handia eskatzen du, baina Iruña Oka udalerriko Iruña Beleiako aztarnategi arkeologikoak lagun diezaguke horretan. Erromatarrek Opidun de Iruña izenekoan kokatzea erabaki zuten bertatik erromatar galtzada garrantzitsu bat igarotzen baitzen, 34. Bordele eta astorga lotzen zituena hain zuzen ere. Horrela, lehenengo mende aurrera joan ala, bertako bizi kalitateak hobera egin zuen. Eraikin publikoak eta luxuzko etxe bizitzak, mosaikoak, zisternak eta kale zolatuak. Erromatar inperioaren krisiak eraginda, 3. mendearen amaieran populazioak galtzen hasi zen pixkanaka, hutsik geratu zen arte. Aztarnategiaren aldamenetik, Zadorrako urak igarotzen dira. Arabako ibairik emaritsuena den hau, Opakuako portutik gertu jaio, eta azkenik Ebroraino luzatzen da, bidean zehar aurkitzen dituen lurrak ureztatu ondoren. Hemen, Tresponde herrian, bada ibaiari berari ere protagonismo guztiak entzen dionik. 13 arkuko pasabide honen edertasunak, Iruña Beleiako antzinako erromatar galtzadarekin egiten du bat. Zubi mutur hauetako bakoitzak bitan banatzen du Zadorraren ur lasterra, azita datorren egunetan ura arkuetara bideratu eta ibaiak zubi ederrau behera bota ez dezan. Zadorraren ertz berdeen artean aurrera egin eta Arabatik at oso ezaguna ez den bitxi bat bisitatzeko aprobetxatuko dugu. Santa Catalinako lorategi botanikoa. Duela 7 mende gutxienez, defentsarako dorre izan zen. Gero, eliza eraiki zuten, Iruñatarren jauregi etxea ondoren, komentu bat gero, eta duela 30 urte, Iruña Okako udalari Santa Catalinako lorategi botanikoa sortzea otu zitzaion. Lorategi gozagarri honek,
1200 landare espezie biltzen ditu beste latitude batzuetara garamatzatenak. Leku honen magia ez da soilik egunean zehar gozatzekoa. Izan ere, munduko lehen izar parkeaz ari gara. UNESCOk eta nazioarteko astronomia batasunak babestuta, ia izarrak ukitzeraino heldu gaitezke bere balkoitik. Olarizuko muinotik Gasteiza hurbiltzen ari gara. Arabako hiriburua dugu aurrean. Ura besarkatzen eta zeharkatzen duten parkei esker, Europar Batasunak Green Capital izendatu zuen 2012an. Mugarri bat hiriarentzat eta haren nortasunean ezaugarri berri bat. Eraztun berdeak 700 hektarea baso, hezegune eta belardi biltzen ditu. Hiriak arnas hartu dezan ezinbesteko birika da. Tapiz berde horretan gehien nabarmentzen dena salburua hezegunea da. Ataria interpretazio zentroan babestutako eremu hau duela 30 urte berreskuratu zela jakingo dugu. Eta hegazti espezie ugari zein orein talde bat bizi direla bertan aske. Benetako altxor naturala hiri baten ondoan. Gasteizen jatorria 8. mendetik dago dokumentatuta. Gasteiz izeneko muinora igotzen zen herriska bat zen orduan. 12. mendearen erdialdean, Antxo Jakituna errege nafarrak garaipena Victoria deitu zion. 3 mende gehiago behar izan zituen hiri bihurtzeko. Gaztelako errege Joan Bigarrenak eman zion titulu hori. Erdiaroko Gasteizko ikono eztabaida ezin honek inspiratu du, besteak beste Ken Follett idazle ospetsua ere. Andre Maria Katedrala, eliza gotorleku gotiko ederra da UNESCOren munduko ondare izendatua. Lehen harria 1200 urte inguruan jarri zen, eta 5 mende geroago azkena. Haren ataria zeharkatzeak historian atzera egitea dakar. Artisauen, arginen eta artisten lan bikainera hurbiltzea. Arabako lautadara ari gara hurbiltzen. Zeru ertzak mugagabea dirudi lurralde honetan. Bideak luzatu eta luzatu egiten badira ere, ez dira amaieraraino iristen. Hemen betidanik landa eremutik bizi izan da. Zerealetatik, erremolatxatik eta jakina Arabako patatatik. Azken horren jatorri izena testigu. Labore eta ekilore soroak zabaleratzen dira mendilerro ikusgarriek babestutako lautada handi honetan. 14. mendean, Alfontso XI Gaztelako erregeak Alegria de Dulantzi izen osoa eman zion bertara bizitzera jende gehiago erakarri nahian. Ideia aparta gero, abesti ezagun hark dioen moduan, alegrantzia baino ez baitago hoberik. Eskualde honetako leinu boteretsuenetako bat gebaratarrak izan ziren. Gaztelu bat eraiki zuten talaia honetan, leku aproposa, Iberiar penintsulako mesetaren eta kostaldearen arteko komunikazio bide nagusia menderatzeko. Gazteluaren behealdean dagoen dorretxe jauregi bikainetik, Ganboatar leinuaren buru izan ziren. Erdiaroko bando gerretan oinaztarren aurkari nekaezinak. Arabako lautadan badago igarkizunentzako lepurik ere. Alaitza herriko eliza txiki batean ezkutatzen da horietako bat. Lilura eta harridura adierazi dute mundu osoko 11 arte adituk, Erdiaroko euskal artearen altxor paregabe hau aztertzean.
Ezin harrigarriago egiten baita eliza batean horrelako estenak margotu izana. Adibidez, gaztelu baten setioa. Orain arte ez du inork lortu misterio hau argitzerik. Arabako Lautada, aztarna megalitiko garrantzitsuak dituen eremua da. Hemen, Aizkomendiko trikuharria aurkitu zuten lehenik. Iberiar penintxula osoan identifikatu zen aurrenekoa. Sorginetxe euskal lurretan ondoen kontserbatutako trikuharrietako bada. 19. mendearen amaieran ia 5.000 urte lehenago lurperatu zituzten artzain batzuen ezurrak aurkitu ziren bertan. Sorginen etxea deritzo, sorginek eraiki omen zutelako Entziako mendilerrotik hegan ekarritako harriekin eta ondoren haren inguruan egiten omen baitzituzten akelarreak. Agurainek harro darama Arabako Lautadako hiriburu izatearen ardura. 1256. urtean, Gaztelako errege Alfontso Amargarrena jakitunak, Agurain izen zaharraren ordez, Salvatierra ezarri zion. Arabako nobleziari lurrotan berak agintzen zuela argi utzi nahirik. Aguraineko lurrak harresiz inguratuta egon ziren 12. mendeaz geroztik. Bertaratzen ziren jakuetar, erromes eta mandazainak harresiko 7 ateetatik sartzen ziren hiri barrura. San Adriango pasabidea aukeratu eta Gipuzkoatik Arabara sartu nahi zuen orok, Zaldubondotik pasa beharra zuen, Arabako atetik. Gauzak horrela, merkataritza joan etorriak sortutako aberastasunak Arabako familia handiak erakarri zituen. Hemengo etxetzarren artean Lazarraga Amezaga jauregia da bat. Gaur egun museo etnografikoa dago bertan, tokiko memoriaren biltzaile. Zalduondokoa dela esaten da Zeledon pertsonaia ezaguna ere,
Eta urtero, Gasteizko jaietako jaitsiera jendetsura abiatu baino lehen, maitasunez agurtzen dute Torrelarre parkean zaldu hondarrek. Araia eta bere inguru zoragarriak gure zain ditugu. Besteak beste, Aratz eta Albeizko tontorrek ondo besarkatu eta babestuta. Haren iragan industrial esanguratsuak ederki definitzen ditu Araia eta bere inguruak. Mendiotan ur eta egur ugari dago, eta Aratz mendiaren erraietan burdina ere bai. Baldintza ezin hobeak beraz, burdinola bat jartzeko. Ajuria fabrikak 1848an ireki zituen ateak, eta arrastoa utzi zuen martxan egon zen mendeta erdian zehar. Ajurietarrak eurak izango ziren gerora, Ajuria enearen jabeak ere. Abanguardia izan zen. Hemen instalatu baitzuten Euskal Herriko lehen labe garaietako bat, eta baita altzairua egiteko labe elektriko berezi bat ere. Estatu mailan bakarra. Pabilloi hauetatik atera ziren, soro guztietan erabiliko ziren golde eta gari makinak. Ajuriak euskal langileriak zeraman bizi moduari buruzko arrasto garrantzitsuak ere eman zituen. 19. mendearen erdialdean, egunean 12 orduko jarduna egiten zuten langileek. Araia alboan, arkaitz mardul baten gainean, Marutegi gaztelua dago, Arabako ikusgarrienetako bat. 8. mendean eraiki zuten etsaia begiztatzeko talaia ezina proposago honen gainean. Nafarroako erresumaren hegoaldea gaztelarren erasoetatik defendatzea izan zen bere eginkizuna. Araba eta Gipuzkoa arteko igarobidea ere zaintzen zuen gazteluak Aizkorri Aratzeko natura parkearen erdian. 1500 metrotik gorako gailurrak maite dituztenentzako euskal paradisuetako bada Aizkorri Aratz. 55 metro luze den San Adriango tunelak harresi natural ederra zeharkatzen du Araba eta Gipuzkoa batzen dituena. 1000 metroko altueran dagoen aitzulotik Erdiaroko galtzada bat igarotzen da. Done Jakue bidearen zati dena. Pasabide hau famatua bezain beldurgarria bilakatu zen. Bidaiari ikaratuek hainbat izpide izaten zituzten. Kobetan zain zeuden bidelapurren pasadizoak, saiestu beharreko amildegiak edota ibilbide hau gogor astintzen zuen haizea. Araba eta Gipuzkoa banatzen dituen mendiguen honen inguruetan egiten da Euskal Herriko gazta zaporetsuenetako bat. Bertan dago Lezeko bazuloa. Altzania mendilerroko harresia iparraldetik hegoaldera zeharkatzen duen Arroiako baikusgarria. Hartzanegi errekaren urek zulatu dute milioika urtetan zehar. 80 metroko altuera du eta penintsulako altuena da. Europa osoan tamaina horretako 7 kobazulo baino ez daude. Gaurko bazulo honen edertasunak Lezeako 8koa dantza izango du lagun. Agurainen, San Juan egunean dantzatu ohi dena. Askariarekin batera ardoa ere banatzen da orduan, eta berau eskuratzeko kuadrilla bakoitzak bere pitxerra ekarri beharra izaten du. Horra hor, dantzariek bat ondo lotuta eramatearen arrazoia. Araba mendialdeko kuadrillara gerturatzen ari gara orain. Lasaitasuna, espazioa eta edertasuna. Herri harresituen, Erdiaroko hiribilduen eta gazteluen lurraldea. Natura parke magikoek zeharkatutako ingurua. Hemen, mendiek eta klimak markatu dute 3000 biztanleko herri txikien izaera.
Arabako mendialdeko ustekabeko irudietako bat, Zabalateko monumentu multzoak eskaintzen du, Zambrana herrian. Gaztelu bat eta antzinako hiribildu bat ageri dira Iruñeko erresumaren lurralde gune izan zirenak. 1200 urtean gaztelari entregatu zitzaion arte, bi erresumen arteko liskarren testigu izan zen. Amildegiaren ertzean, haitz gandor batean oreka betean, hor diraute gazteluaren aztarnek. Errege botereari zegokion gisan, gorenean kokatua. Tenplua berriz, hiribilduko etxeak banatzen ziren mendi hegalaren gainaldean eraiki zen, Erdiaroko hierarkian elizak zuen pisuaren adierazle. Behar defentsiboak dena baldintzatzen duen kokaleku horietako bat da. Arabako mendialdean zehar abiatu dugun ibilbideak, Urizaharren du hurrengo geltokia. Toloño mendilerroaren oinetan dagoen Erdiaroko hiribildu hau, Alfontso Amargarrena gaztelakoak sortu zuen 13. mendearen erdialdean. Garai hartan, Arabako zati handi bat gaztelako erresumaren parte zen. Horregatik aukeratu zuen muino hau bere erresumaren muga Nafarrokoaren gandik defendatzeko. Harresiaren hegoaldeko atari izugarrian ere, nabari da garai hartako izaera militar hori. Urizaharran sortua da Bidelapur bihurtu zen familia burgeseko alaba baten kondaira. Serafina Alkazar gaztearena. Gurasoek gazte dirudun batekin ezkondu nahi izan zutenean, bere benetako maitalearekin ihes egin zuen Serafina Alkazarrek. Baina Bidelapur batzuek eraso egin zieten. Bere maitalea akatu eta bera bortxatu ondoren, hilotzez inguratutako kobazulo ikaragarri batean kateatu zuten. Ihes egitea lortu zuen arren, sufritu behar izan zuen izu eta lazgarrikeriak guztiz eraldatu zuen. Bidelapur talde propioa sortu zuen ondoren, bera buru eta besteak beste, bere bortxatzaileak mendekatu eta gurasoak hil zituen. Kobazulo batean sartuta, pasa zituen bere azken egunak. Kanpezun agurtuko dugu Arabako mendialdea, eskualde honetako herririk garrantzitsuenean. Gaur egun, 1000 bizilagun baino gehiagok sozializaziorako gune bihurtu dituzte plaza eta herriko kaleak. Haien gainetik ageri da eliza, 14. mendeko tenplu gotikoa. Etxe hauetako batean jaio zen 1902ean, Makaria Iriarte ipuin kontalaria. Apenas formakuntzarik gabea, irakurketarekin maiteminduta, ipuin ugari buruz ikasi zituen. Jendaurrean horiek kontatzen aritu zen, 80 urterekin hil zen arte. Gaur egun, Arabako azken folkloristetako gisa gogoratzen da. Arabar Errioxaren atarian agurtuko dugu gaurko abentura. Toloño mendilerroaren eta Ebroko uren artean edatzen diren mahasti amaigabeen aurrean. Ardoaren kultura arte bihurtzeraino landu duen lurraldean. Baina hori beste istorio bada, eta bere atal propioa merezi du. Hemen bukatu da gure bidaia. Atzean utziko dugu Araba. Mendilerro berdeenek eta zereal lautadek ustekabeko paisaiak sortzen dituzten lurraldea. Emakume adoretsuek, gizonek bezala aritu barik, indar propioz gerlari gisa astindu zutena. Milaka urteko kultura trinkotzen duen bailara gazia. Lur hauetatik, beste mundu bateko lorategiak, trikuarriak, kondairak eta misterioak daramatzagu. Gure bihotzek Arabarenarekin batera egin dute taupada, bere aniztasun eta argiarekin batera.